Pepeko Antonio Basagoitik adierazi du eta korain komunikatuen bidez hiltzen duela. Komunikatuen bidez? Bai. Baina hori posible da? Modu bakarra dago jakiteko ikerketa zientifiko serioa. Euskal Herriko egoera politikoa ezagutzen ez duen mundu osoko jendeari komunikatuaren bideoa erakutsi diogu eta hiltzen ote diren behatu dugu. Hauxe, emaitza. Hala. Euskadik askatasunak, Nazioskapenerako Euskal Erakunde Sozialistei gautzaileak, adierazpen honen bidez, bere erabakiaren berri eman nahi dio Euskal Herriari. Euskal Herrian burutu berri den nazioarteko konferentzia, garrantzi politiko handiko ekimena dela dut. Adostutako bazpenak, gatazkaren konponbide osorako osagaiak biltzen ditu, eta nazioartearen eta Euskal Jendartearen sektorea nintzen babesa du. Euskal Herrian, ado politiko berri bat zabaltzen ari da. Mendetako gatazka politikoari, konponbide justu eta demokratikoa handiko aukera historikoa da. Indarkeria eta represioaren aurrean, elkarrizketak eta akordioak ezaugarritu behar dute adoberan. Euskal Herriaren aitortza eta herri borondatearekiko gehiagunean ukazioari gailendu bazaizki. Hori da Euskal Herritaren gehiagunean da. Hemendik aurrerako bidea ere ez da erreza izango. Oraindik orain dirauen zapalkuntzaren aurrean, urrats bakoitzak, lorpen bakoitzak Euskal Herritaren ahalegin eta borrokaren emaitza izango da. Ados, beraz probatuta geratu denez, etaren komunikatuek jendea izutu bai, baina ez dute inor hiltzen. Baina behin hori probatuta, beste esperimentu bat egin nahi izan dugu. Gure gora bera politikoen berri ez daukan norbaitek Antonio Basagoitiren adierazpenen aurrean zer nolako erreakzioa daukan jakin nahi izan dugu. Este komunikado de eta batasuna es lo de siempre. Es más de lo mismo. Are you serious? Don't look away! Don't look away! Son, this bitch is me! Don't look away! Don't look away! Onaino beraz, aste honetako zientzia tartea. Datorren astean berriz, transgenikoak izango ditugu izpide. Zehazki, nola iritsi ziren gene borbonikoak Iñigo Urkulluren mingainera.